Gure ume denboretan atxuri herri txiki bat bezala azaltzen zen. Biztanleak danak ezagunak eta jente asko euskalduna. Orain dana desagertu da. Batzu joan ziren, beste mundura, beste batzuk eskondu eta beste lekuetara, eta jente berria, barria, urreratu da, eta, ja, ez da lehen bezala. Lehen etxe bizitza aspaldiko ziren, ia berrogeta 10 urtekoak, eta hori bizitza gehiago gundera, eta herria auzoa aldatu da. Biztanle bakarrik, baita ingurua eta